Bueno, nina Jose Ignacio Ugartetxea milikoa. Jaio nintzen hemen lehen Markinen bakar izan. Oin Markina zebein. 1943, 19 de julio de 1943. Nací en la calle Ciarcalía. Ninaitxe panadero. Hogixe gaitxoan, hogixe. Ninaitxe zoan Barruetakoe. Torri zan da, eskondu zan, Carmen Etxebarria, el bisabuelo, la abuela mía, a ver, ando mal. Nire mama zan, Carmen Etxebarria, da eskondu zan Barruetako bataz, da gero nire itxe, Juan Ugartetxea, da Tomasa Melikoaz eskondu zan, da nire nintzen bigarren semie. Egon nintzen Joan Mari, itxe gaixetu zan, da Joan Mari jun zan zolatzen, nire naixe. Da orduan Kanaiasen nintzen, ez Mallorcan, eta Mallorcatik etorri nintzen Markina. Bueno, danak ensaieten Markinen, eskolatik hasi ginen eskolan, Don Tomasein da, gero ginen zesto handi batzuk hartu, ensaietan hor kanpoko frontoien lehenko. Gero barrure antzaleikien ensaietan, osea, entrenadora zan antzalei. Gero hori Argoitia bai. Are, Jose Argoitia, bueno, baina ensaio bakarrik etxen nuke. Nire amaikea amabi urta zintzen berandu. Zesto zar bat ez da itxen, unitu bonean da, nire kanbaran, nire itxanak egon ziren da, lehenkoarekin, gero bat omatek lagazten zestue, gero horbeak izten lehenko zestue. Orduan lehenkoen nik amabi urtero, amairu. Aportu ineban puntie, konpondu duzten da, venga, beraz, segidu ineban urte betero geixa. Bai, partidu bat Gernikan da geixa junez. Geixa ez torila jokatzen zaman da, geixa junez. Irebazioan partidue, sakekin. Da jente guztize, ez da jokatzen, sakin bakarrik erazten da, eta zizen burlika erosta izelako, da geixa ez torila bera. Geixa esan joan, jokatu. Antzaleik ero Argoitia, bai, antzaleik. Pelotari batzuk egual etortezin da, hasi no, tira, hasi, eta esatzen munien. Orduan gure mundure, da gero horrekin, antzaleitxe behar. Nien lagunek Joan Mari Rekalde, Joan Mari Azpiri, Ramon Goitia, da gero Etxebarritarra bai batzuk, da altana itxe genien. Bai, gero profesionalak geixen honen, baina nire eskasen. Umetan, nire umetan hori mugarzak eta zein dizen horrek, aldekoa eta jokatzen orduan. Orduan zegoen profesionalik. Gero txurruka eta horrek bai. Txurruka, horbea eta horrek. Ondarru, totolo eta horrek, pitxosten. Nik jokatu hemen, Markinen ensaiaut, gero junitzen, Mallorcara junitzen zestero eta pelotari itxa. Nik Ugartetxea Mallorcan, eta gero Ugi Kanariasen. Ni zelari, bai, beti azien. Mallorca kontratue, zesteruke Mallorcatik alde iban, da zestero biben. Orduan esan hotzen, jokatu nahi honik. Torri, bisok jokatu eta sueldo bi. Bai, zestero modun da jokatu partiduk, dakinilak ane Orio. Orio, era de Orio, creo que era. Ruiztondo, el apellido de aquel, ¿no? Orduan, a ver, me acuerdo, honek, Benjamín, Azpiri, Rekalde, Atano, pelotari hori Arruabarrena, Orioko gentíes, no me acuerdo los nombres, gente politxoa itxoen, danak Ameriketa jonzien. Bai, beti eta apuesto beti, partiduek. 1.200 pesetas al mes y de cestero 2.500 creo que ganaba. El doble de cestero que pelotari. Orduan politxo? Ni bai, ni dirua botatzen eban etxea, zestero paetean ondota. Junitzen, Olazar, Pedro Mario Olazar, pelotarixe torri zan handik, soldatzen jaban, da torri zan perbisoaz. Da beraz, junitzen Barcelona tarrenin. Eta gero, arek
eukiban barku eta nik abi hori. Da, hartu zen barku eta ni aeropuertora. Da, aeropuertuan gabe guztixe, hasi zen uri bat, eta pareja bat iban de viaje de novios, arekin, berbetan. Bixamon arte abio barik. Bixamonan hartu, te junde, hola zaila frontoien jauan da. Ni aeropuertutik berandoa, baino, abioiaz. Mallorca, joder, leku ederra, bueno, ikusgarrixe. Bai. Anetxera banik jokatu, zestero, eta gero egun batero, jai ikutxena banda, sinira juten zen, igual ez pelikula bita, pelikula guztu betian sartute, pelikula ikusten. Ba, ondartzak kalak ote ziren, da junitzen bat baina gitxi. Mallorcatik etxera, panadero itxa, da gero soldatu maitxu zan aneixek, eta gero fronton daniaza, bueno, Las Palmasa, torri ziren markina eta zestroa bidela bat, eta pelotarixe, bueno da, sueldo bisek, da, pale, hanbe sueldo bisek. Da, junitzen, ara. Hori erdozak mozten kontratue. Fronton daien Las Palmas jauan internete erdozan anaixe. Da, areke etorri zen kontratuko mota, hemen gue. Bueno, anaixaz, Juan Jose, lehenengo berba, eta gero karri ban kontratuek. Eta junginen Barcelona, atzatrenien, hartu Ciudad de Cádiz, lehenengo Cádiza, de Cádiz eta Mallorca, hiru egun, eta dagoen Palma zaguteko. Zondo, hane jaten, beti tempora guztitxe barkun jaten. Azte ben, oin merixen die, oin armuzu eta penka. Oin zorzer da, pelikula bat, gero dantzan da, hane barko politxe ederra. Guk kanera zen, Kadizen horrek delfinek ero anaurrien da, jauen joz, horrek berritxoarrak eta i horrek kutsillo bat jota altzaku hor da, ez, da bai, pita eta erosian denda baten, igun barkora eta gero handik botaten da, kapitanak goitxik begire, horre ditu tontuka, eso no le pueden ni clavar ni llegarle con el cuchillo, da guk jota handik goitxik plomo egin, botaten da, zebez. Barre gendu, bueno, viajien, txela. Bueno, Las Palmasen ulazia, Sarasua, bueno, hane geuk girenago erego, eta Martin Arrazonan, ero intendente italian egon zan, Martin, Guardazuelan zen bat zen, bai, Basabe, Berritxuko hori barrutia, gero Markinetik asko. Nian naixe, Txutxo hori esmadok. Ez, hil zan hori gaztie, Urriola bitia. Bai, Elias Urriola bitia, bai. Nian naixan edadie, 15 urtekin da, ni bizilau bihar bisek. Kanden formales da, jota egun tabaku hartu eta, venga, erred. Les quitaba el dinero, pero igual, ya le daban al final del mes, venga. Txikixe, fronto txikixe, dana berta beti egunero. Dane kinila jokaten nun. 12 kinila, 13 jokaten nun, egun guztizan. Hanbe, Baskaldu berton, eta gero pensiona bat, ni pensionera jundatzen loitza. Pelotarizik ende beti hostizak, siempre estaban peleando aquellos. Da ezin lori egin da. Pensiño bat junitzen, beste lau pelotari torri ziren ara, barrutia bat, Basabe, gaztiek, torri ziren, da nire nintxe amaitxuan kontatu eta markina segidun, kean dorta ez. Pensiño, lehenengo frontoien gainen, ipini bene habitazio batzuk, da antxe pelotari guztiak antie. Da nintxean jateko, del barro, no sé, donde zurien. Gero pensiñoien, donde dormíamos, allí daban bien de comer, era buen sitio. La gente, pelotari batzuk behar tortezin. Plátano, nanko txikixe, amarillo, joazue, angue. Profesionalak, sexta honak, profesionalak, kendu itxeben, 10 partido bat, 8 hilabete tardi, hemen markinen. Dan, miamin, 20 egun, hilabete zeben nalietan. Erute ben 10 sexto. Hilero bat ketzen. Janaria zen lo que dure, jota bekan arreglako pondo ondo eta iguale llebi eta itxoen. Llebete baino gizabet. Nik 18, laute, 16 llebete. Han aficionatuak gitxi,
Gitxi jarri zen. Bueno, pelotan ikustero, jokatzen. Ikusten. Bete eta gota zen, joda, niri txalokata. Venga, hugi eta... Nik eskumi eskaisa, baina fronto txikiz esan da, jota, atzera botatzen egon da. Bueno, gero Miaminez estero jontzen. Pelotari modun, ez, ja, lagan egon. Peloti, jode, txarra eskaisan ez den, da, kinzestok egiten tan eman diro eta... Lehenengo junitzen, zestero, hori Pamplona, Campeonato del Mundo, no sé qué año venían mexicanos y todos, filipinos eta ancestero betxa, bonitzen anpesiño baten, plan y mantel, bestiek le mandaban al polideportivo todos allí y decían, ¿tú qué? ¿Tú no eres de la cuadrilla o qué? A mí me han dicho que venga aquí, eta uno, venga, a la carta libre. Luego verán restaurantiko izen, lo, perfecto. Eta zela... Anama boztu gure nion. Joteko Miamine honek Cecilio Urizarrek. Cecilio Urizar, padre de los pelotaris Urizar, bera pelotaris eta horre frontoien sozi zoan antzalekin, eurek etxen enpresie piedrakin antzale eta Cecilio Urizar sozi irurek. Miamine en el año 67. Hane konpotzen honen danak, Bengoa, Txutxo, Guarita, Orbea, pelotari honenak, Tximela eta danak. Egon ziren, harik, konpontzen. Eta gero, urtean folioie eta etorri ziren pelotari danak eskirolak gero, bueno, gaztiek danak, Bengoa eta danak hemen gantu ziren, ni behunitzen, harik konpotza eta harik hasi nintzen ja zestuk egiten. Han berto frontoien zestuk egiten. Eta gero etorri nintzen, nun bizi, ni frontoien berton, kuarto batenan. Eta gero etxe baten eskondu nintzen, da Andrie erune ban, da orduan alkuin nozten enpresiek, lako etxe txiki bat, antxe eta antxe bizintzen. Ondoan. Hane irurte. Etorri nintzen hona, ere 70. Da hemen semiukin iban, da ja hemen gatu nintzen. Arratxo zinen, ja. Bai, ametxe eta zeztuke... Bai, da esabazten en interneti, vamos a ver no sé cuántos frontones, y temporada entera, y ya puedes empezar a hacer cestas y cestas, y... Dala, zeztuk egiten, da. Ametxe. Pasan urtien, ero, bestien zeztuk egin bari ja, ez dut eitxe, ja, pape. 20 ordu, norbera bakarrik 20 ordu. Oine etxen dabe, 350, egurbidek 500 ero, korretzen dauz. 600 bekorretzen banda, oine bajatu indauz. Pelotari ja gitxia gelditzen hori eta diru gitxia data. Bueno, lehenengo zestien nintzeko inean. Ara 6 urte bete jokatzen, kopondute, venga. Beste bat ezako 150, no sé, eran 150 o 250 pesetas. Era caro, todo esto también. Horrek, aparatuek, horrek, farretari xan, alambri eta, ez da biher alambri formi moteko, moldi gein, alambriaz, da alikatiek eta kutsilluek, da hori landok. Azalaketzeko arbolaitxe, lako taizen landok izan. Fabrikan etxe hori herramentak sumitze eta matrizala gaztetako. Gero lehenengo eskuz etxe honun argaldu, ezta? Matrizala, fini argala. Eta gero makina bat erosi hor frantzien, Peugeot, zepila hori, da arekin. Que no se podía hacer con aquello, eta eitxe gendun de barri marrin gatzan. Da, perfecto. Arekin ja enseguida argaldu. Hori beruaz da, finitxe. Gero plantillak, kurbak eta danak finitxe. Zesto bat ekarte ben, hauxe dauket ondo. Bueno, hartu ari negurrexak, Holanda. Gero medidak, negurrexak danak hartute plantilla zetzen. Castaño. Castaño da sumitze, da saietza. Eta gero taco de fresno, gero de plátano. Horre taku gorrenak. Amairu, bardinek, 6 bat lehiko baten, 6 bestien da goixen bat bakarrik. Bueno, 6, amairu beti. Materiala prepeten horrek astigarragan, materiala eitxe ben, eskatut botate ben, sumitze eta dana. Bai, enpresa arroa barrena zan,
Astigarraga, se llamaba Arrabarrena, no sé, zena noche. Gero semi pelotari zezana, botatzen. Eta gero Gernikan behaz izan Txabe, markineko materiala preparatan da, ari eskatu ditun. Arixe, hori, oin itxegen duen plastikoaz, hilo de plastiko, no se rompe. Da besti esan, hori okeli eta itxetan, ba. Lotu de lino, pues, eso, de lino, no sé qué es. De ovejas. Zelan da, oveja, ardixena. Larrue horre kurtidoz kaile Bilbon, erosi itxen. Bitxori izan da, fabriki bitxori izan, egote zan da botatzen Bilbora eta Bilbotik ekartzen. Lehenengo neu bakarrik eta gero lagundu Andriek eta Koinetiek, beste Andrabape kontratu eta itxegen duen. Anaixe bebai, Arrebi bebai, eta gero Semi bebai, itxe ban. 40, 50 también hemos hecho alguna vez, pero estamos ya 6 ero. Danek, ni muntaute, venga. Bai, egun ziren, teiz emat urte, 10 urte, 20 urte igual teiz. Frontoi dana zabaldu den, ba, zabazten entenetik etorreko eta dana zabaltza da izela eta zabaldu den frontoiek egon ziren lau, eta zabaldu den beste 10 Ba, delante bana da txikixaue. Bueno, gero azestu diez dana diferentiek, zageruna eta batzu dauke, kurbat, fondu gehitza, salida gehitza, osea, eskapadi gehitza, fondu gitxi, eskapadi mototze. Beste batzuk atzir fondo ondixe, da horre bestiek txikia. Da negurria, ba, eukitzen dabe 62, hasta 63 y medio, 4 también han usado, los delanteros. Da zageruek, 67 hasta 68 y medio. Zestin lan, da ametik ona, guantera, ametik. Goitxik ez, ametik. 64, 65, luzerie. Mania ba, joder, batzuk fondo etateko, hau bajatzeko eta txarto dauketeta. Baina entzuk ez iozu gatu horren. Bai, ni pai, ipini, ahí va. Torte ziren, oye, me has hecho mal, ¿cómo que te he hecho mal? ¿Cómo has caído tú? Zoratute. Kinile irazte den, da, orduan ondo zestue. Da, kinila galdute, desastri, ez demese no ha ganado nada. Bueno, tú sabrás, palu joe, etxe onde, a ver, zira latzestado kinena. Bestik eixa jogatute, ez da. Egun batero, nire bizi guztizien egun bat peri. Ba, dan eta Manila, Miamire, Amase frontora, Mexikora bai, dan eta. Bai, korreozik, abibi eta eurek eurite ben, lehenengo eurek eurite ben, baina ezin egin danak, batera eta jute ziren da gero bota. Amen, korreotik 8 batera. Ba, bulto darra, baina normala zane lau zesto, hori zane merkina, bota hori laute, bueno, merkina zane ondi xaue, baina txartu aietazin, igual golpik hartute, kekabitxe zan jentita, gero laukue bakarrik, lauku gotata. Egin, ez, bapes, urte bete da dut eze beren barik. Ja, jugelaute eta mendire bakarrik. Keba, nik horrek, eiote batzu, baina ez duzte guztetan itxe. Txikixe da eta txarpek bitzen hori ditzen. Hori politxek etxe ban gehiago. Korbata... Ba, de oro. Lotzeko, bai, urrezko. Bai, horrek egan miamin itxe benen, bueno. Berazan Gernikarra. Gernikatik eron nundik etate banan onlako zestu txikixek. Bai, oso politxek. Bai, nipe erosin noan da belarritxekuk eta. Bueno, danak motrikoarrak eta markinarak orbea. Egurbide, Eurazia, Zelaia, esta hecha, esta un bat italiano, no san 80 y tantos años seguía haciendo cestas. Un bat, esta beran izena. Motriko honezien, lau. Eta gero hemen beste Altzibar, Orbea, Beide zarra. Neu, da Larrine, nire irakusi ditzen Larrinek, zestuk egiten. Egia, gero bai, gero egia, da hau Beide torri zanitza. Politxe, eta neu, besti tejedori, gero, hori
Titino, etxebarriko pelotan laga eta lepeigan. Da bide, eta geitxa. Gernikek etxeban Aldazabal. Etxabe lehenengo, eta gero Aldazabalek eta beran zuzuek, arek hartute, arek etxeben, aquellos hacían igual 100 cestas al mes, más. Un cesto bai etxebenaren, fabriki, osea, nik ebon makinien dana, kostillak eta guzti, gero tejodarak ipeni muntaute, tejodarak ebon, enpunti eta gero, etxeben, gure modun, baina guk itxia, baina arek bizkorra etxeban. Gran producción. Nik nahin, junitzen Mallorca soldatzi etxa, pelotari zestero eta soldatzi etxa, eta etxe hanki flebitiz urtetzen, eta Bilbora eruen, eta orduan etorri nintzen makina, eta ja ez nintzen jun gehiago, gero Kanariasa. Horrelariak, honen anitzeko orbea izan da, gero, a ver, te decir, atxada zati, arrasate bai, bengoa, txino honena, da, gizasola orbea, segundo bai honenak, beranen, da, gero Ales, hori txikito Bergara bai, Ales, Montriko Ermuarra, eta Durengoko Lejabarrieta, hori honak Uriarte, txikito Olibar, horrek Uriarte betintzen zestak. Txikito beti, Montriko da, zesto bat azea iruile bete txebanarek. Metía por la punta y tío, la punta no rompía ni hostia la cesta. Yo le decía, quita eso y saca la otra, que te va a salir más velocidad y... Joder, todavía es descaro. Atzelariak, txutxo, txurroka, guarita, friaz behona, gero hori lordu behona zan, baina zoru pixat da. Mexicana, haukan postura batzuk ladazkia, zoru zan. Sino, bueno, era, dios. Eskumo honena, netxiko txutxok. Da gero manejado horrek guaritak, manejetako, baina ingerra txutxo gehiago. Hori Fernando Azpiri, zergoti honen narek eukitxoan. Fernando Azpiri, gero danak bardin, no? Honen nahaz esan da, gero danak batzuk ona eta besti txarra, baina no destakaban demasiado. Suerten, Kanariasen loterizitoko azten, biharren permisu be. Bai, haxe, nahi nota ona, 50.000 pesetas. ¿Mucho? De aquel tiempo, en el año 64. Era dinero, eta etxera botan deman da, bueno. Arrepanada izan da, jente asko, eta, baina. Etxe zarratako putu pixat da. Junzan, nabe. De kubanak egon ziren da, nekin erderaz, da jentie be erderaz itxegan. Ingeles be batzuk, baina, bueno. Eure dakitzen espainola, ero, castellano. Bai, homenaje iguazken sesteruek. Sesteruei pelotarixek, cuando la huelga y eso. Bai, $51. $51 con, no sé, 25, no sé qué es. Todos los meses entra eso, para el chusco. Andribe, mototzea, Andribe, hogeta biero mototzea. Este gana, biarri pesez anda, porque es mi mujer, corran. También está moten, si es tu mujer, que se joda, ¿eh? Que va, flotazuk eta esto ikusi. Bai, huelgie, guametxe guntzen. Hori azkenengo huelgie txatu dontzat. Zesterupet dana jodidu, dana jodidu. Dana jodidu zan. Da gero fronti berutz. Sarretzen, ja, irudazio, bera, bai. Dana fastidizan zan. Huelgan be, zebez, da gero hasi zen gora bat da gora gorutz. Baina, oinen dana jota, atoma porraska. Pize guztiz ez dakitzen ba, pizi giro, nire kasan da hori peskan. Ni sartu nintzen 14 urtekin larrinekin, arek erakusitzen zelan nintzen. Gero bera eskondu zan, da nik neban orduan 18 urte, bai, 18 urte ez. Bera eskondu zanien da, juzan bakazin eta, viaje de novios, da orduan nik lehenko ziztuen bakarrik egin. Beste lan tejidu itxin eman bakarrik. Bera montau eta demon egiten nahi tejidu. Biarra egin bakarrik tegitzen. Kostillak eta horrek sekule ez tozten erakutsi, baina, bueno, nik biztaz ja banakizien dana. Lehenengoan markinen egin neban zestue.
eta gara asintzen jokatzen da, horre frontoien ez da, eta orduan etorri zen Mallorcako kontratue. Da junitzen Mallorca ara zestua, da gero beste bat egin eban handa, han asintzen zestu geitzen, Mallorcan bebai pelota izai. Zestu geitzen hemen, junitzen Mallorca, y otra vez vine, con 18 años ya volví. Da hemen gato nintzen, hoize geitzen da zestu egiten, neu bakarria larriñek inez. Ja, horren 18. Etxen eban panadizan gabaz lau ordu ero, olako bat. Da gero hartzaldien zestuk untaute egin, zestuk. Hotxas nintzen egin lagunei, azpiri eta horren lagunei da nahi. Taipa, altzetan da bizoin da ez da egitxe. Zer ingo damen baina, ota bize, danak afanaz. Ikusten da zozen. Ba, baina ez da juten, nego mune ez da zer horrek apuesta, gero zelan diz. Da, famibe ez dutzen moten, bueno, gente barrixek ez daki, zelan flotillero ez da nik. Ez da juten. Zoze falta da, ez? Zoze falta da horren. Zer esango panik, oine mendire jutena eta ja zestuk eta denak. Pakoxien urtean mendire, buelta bat emon, parretxiko gero bada ekarri, gero kasi bada, zozer botatiruk eta karritxe. Gero, urten kala pixkat, eta gero etxin gatzenat, nobelak eta ikusitxe, gero, atza buelta bat ero hartzaldien, atza txera eta ja. Oin jaitxetan ondo, zaparra eta tantzan da, jubilabekin behor dantzan, azebez.